eskarrik asko, dana etortzagatik. Eskarrik asko berezik baita ere Rosa Garziari, ba, gaurko ekitaldi honetan, ba, bera izango da lako protagonista nagusia, nahiz eta Jose Miguel Aiertzak berak ere egingo duen bere sarrera, baina edozen kasutan gaurkoan, nahi genuen aprobetsatu Rosa gure artean dagoela, ba, alde batetik gu guztiok ezagutzeko bera, berak gu ezagutzeko, eta hemen, ba, pixkat harreman bat baita ere egitea guztion artean, ez? Egun pare bat egongo da gurekin, atzo arratsalde gauean egon zan, etorri zan, eta gaur goizean Foru Aldundian egon da gurekin, eta jarraituko dugu jardunaldian. Nik gaurko sarrera honetan bi hitz erabiliko ditu bakarrik, bi kontzeptu nerezako giltzarri direnak Gipuzkoan une honetan. Lehenengoa izango litzateke lehiakortasuna. Gure enpresen lehiakortasuna da Foru Aldundiaren lehentasun importantenetako bat. Uste dugulako gainera lehiakortasun horrek albideratzen duela guk une honetan daukagun bizikalitatea lurraldean. Askotan politikatik ez da hori, mezu hori trasladatzen, nik oso barneratu da daukat. Guk une honetan daukagu gizarte segurantza, ongizate estatu bat, batipat lurralde industriala garelako. Eta lurralde industrial izaten jarraitu nahi dugulako. Eta horrekin bermatuta daukagu baita ere etorkizuna. Eta etorkizun hori ezinbestekoa, etorkizun horretarako ezinbesteko izango da enpresak lehiakor izatea. Hori da lehenengo kontzeptua da. Rosa gurekin egotea alde hortatik importantea da, ez? Azkenean mundu mailako multinazionalan enpresa importantenetako baten arduraduna Espainiara estatuan gure artean daukagu eta hori aprobetxatu egin behar dugu eta oportunitate handia daga. Eta beraldetik Rosa emakume da baita ere. Eta hor helduko nioke bigarren kontzeptuari eta da berdintasunarena, lehenago aipatzen genuen kotxean nola une honetan seguruenez berdintasunaren ikuspegitik Gipuzkoan arlo ekonomikoan daukagun utxunerik importanteena. Eta horregatik bera bezalako emakume bat ardura horrekin egotea gu guztiontzako ba izan behar da eredu bat. Eta egia da baita ere hori ez dela bakarrik justua dalako, beharrezkoa dalako, baizik baita ere ikuspegi ekonomikotik, lehiakortasunaren ikuspegitik importantea dalako. Emakumeek ez dalin badaukate behar daukaten, behar duten pisua gure lurraldean industrian, guk muzin egiten diogu, abandonatu egiten dugu, daukagun talentuaren erdia. Eta horregatik da horren importantea, emakumeek parte hartzea baita ere, ba gure apustu estrategiko, industrial eta lehiakortar horretan. Esa sería un poco el binomio, ¿no? Por un lado, competitividad y por otro lado, igualdad. Conciliación, corresponsabilidad, una serie de conceptos que poco a poco vamos a ir introduciendo en la medida en que nuestro territorio, esta legislatura, se lo decía antes a Rosa y a su equipo, pretende ser ambicioso en el mundo, en el ámbito económico y también en el ámbito social. Queremos dar pasos, avanzar de un modo muy importante en algunas cuestiones que para nosotros son el núcleo del futuro del territorio. Sin más, besterik gabe, eskarrik asko guztioi etorri zaretelako, eta hemendik aurrera, ba, ekitaldia jarraituko du. Ni esker.